Orain bai. Orain bai. Kaixo, kaixo, kaixo berriz Kaixo, ere. kaixo. Gure entzule maiteak. Arratsaldeon. Arratsaldeon edo egunon, segun eta noiz entzuten Edo gabon. diguzuen, edo gabon. Edo Irunabarreon, ez? Edo egun Claro. sention. Ya, edo egun sention, bai. Lo que nos dé, lo que nos dé la gana. Hori da. Lo que nos dé. Ah, Ah. ostras, lehenengo eta behin, salam alaikum. Ramadanen denboraldian gaudelako. Y eso que somos laicos, pero bueno, yo qué sé. Como somos Euskal Bai. Herria intercultural, no? Bueno, bai, gauza bat da interkulturalitatea eta beste gauza bat da erlijioa eta Ah, vale, kultura nahastea. Gure kultura Control suprimir, entonces, lo que he dicho. Eskertuko. Vale. Vale, pues nada. Osea, gauza bat da O sea, yo que venía aquí con el discurso de interculturalidad, Euskal Herria, Bai. el símbolo de ETA y el de ISIS junto, pa joder al Estado español, hacer una fusión ahí invencible. Y me vienes diciendo que nada, la religión nada. Pues nada, pues me voy. Bai, Buah, es que, bai, Audiencia Nacional cada vez más cerca. Cada vez más cerca. Bueno, egia esto es como el esan da banco. Egia esan da dagoeneko gure gazte garaiak igarota daude. A ver, bueno. Nireak, zureak, baina apur bat igaroago. Es asko, Baina ¿no? Zenbat bueno, no vamos a descifrar cuántos años tenemos, baina Ez. Baina, A la imaginación. Bai, datu hori emanda Vale. kitto. Nik ez, porque eta yo tampoco soy. Yo soy militante, pues bueno, pues soy militante de que he estado, pero vamos, ya. Baina, bueno, ez dugu bete gure gazte partean, euskal gazterian, mugarria edo pinitoa den hori, ez? Ah, vale, vale. Ja, ja. Auzitegi Ez da, nazionaletik hori da. pasatzea. Pasatzea. Ja. Bai, ez zuk, ez da Bai, nik hori ere. da, egia da, eh? No eres vasco de, no eres millennium vasco si no has pasado por... Bueno, millennium guk ez gara millennium, ez? Es que hori no me aclaro nunca cómo va esa mierda, la verdad. Millennium, Bitu. ¿qué soy? ¿Qué soy yo en el mundo? Bitu, Más que una o chancletero. Hori, belaunaldiak izendatzen dituzten horiei que les peten, Ah, o hombre. qué? A ver, no, joder. Osea, zer da? Quiero decir, son gente. Zer son da gente hori? antigua, eso. O sea, quiero decir, son sociólogos y sociólogas. Y tenemos una colega que es socióloga, hay que respetar un poquito. Zer da hori belaunaldiak Bueno. izendatzearena? Bueno, no Bueno. me jodas. Osea, sí. Vienes aquí, o sea, sí, ¿qué gauza culpa tengo yo encima de nacer en una época? Ze gauza postmoderno noiztik izendatzen dira belaunaldiak? Cómo me mola Ah, no lo me de jodas. posmoderno, ¿eh? Entra todo. Entra todo. Todo lo Entra cutre y todo lo malo y toda la mierda. Posmoderno. Posmoderno. Esto huele huele a posmoderno. Huele a Huele a posmodernismo, posmoderno. huele a Muy mal, muy mal. Gauza bat, Bai. nik komentatuko nuke. Claro, que yo tengo un problema aquí, porque Tell nola me. ezin dugu orain Terapia hemen, Hori bai. da, terapia. Poesia, terapia hemen Poesia, denetarik egiten dugu. terapia. Hau, txankla. Hau, txankla. Terapia eta politika. Come to us. Come to us. Bueno, bai, diruarekin, bai, terapia egin ahal da. O sea, si nos dan dinero, hacemos aquí un consultorio. Bai. Ostras, eh? Aspalditik, Consultorio chancletero, eh? Bai, bidalizkiguzue zuen mezuak. Eta zeuon Me molaría zalantzak mogollón. argitzen. Eso es, o sea, noizbenka izan zara hau chancletero, bidali, sabes? Pum, oye, envía un audio, tal, sabes? Edo deitu, zenbaki ona, sabes? Eta zenbaki honetara. Bai, eta, batez ere, zeurena gure entzule gehienak gure ezagunak izango direlako. Bai, claro. Eta gure gure telefonoak zenbakia, dituztelako, claro, hori da, hori da. Guk ez dugu izenak ematen, sabes? Ez, esaten dugu en plan, pues, otra vez he dicho en plan, me cago en la puta. Esaten dugu, ba, deitzen didazu edo WhatsApp bat audioz, eta guk ipintzen dugu. O, edo ez, edo esaten dizut, oi, entzun hau, eta pertsona honi hau gertatu zaio. Edo WhatsApp, edo Telegram. Telegram. Zu dekozu Telegram? Bai. Nik ez daukat Telegram, tío, ya ez dakit, igual me tengo que hacer, ¿no? Telegram ahora mismo zer es lo más. gertatzen da? Ya, es que no sé. Hombre, si lo tienen los políticos, malo no será. A ver, Todo lo que viven ellos, todo lo que abarcan. Bueno, o sea, Mira, las vacunas. Nik pentsatzen nuen txarrak zirela, pero veo que todos los políticos se quieren agenciar una, digo, pues eran buenas. Nire irizpide bakarra Bai. garaiotan da, Vladimir Putin. Ah, Hortaz, el argumento para todo. Bai. Eta zer gertatzen da Vladimir Putinekin? Ba, Estoy un poco osea, desconectado. Es que desde que cayeron, desde que no se llama Unión Soviética, yo no soy tan fan ya. Me la pela. Ah, vale. Osea, Así ni que gente que pueda cazar un oso con sus manos. Hori da. Ja. Ya está. Ba, ah, Osea, vale. izan gaitezen punkiak, ez gaitezen izan koherenteak. Aha. Izan genitezen. Hori da idea de Vladimir Putin. Hori da. Putin va al discurso y dice: ebrios patanes del jurado. Osea, Sed punkis. Zein da gaur egun liderrik punkiena? Pues hoixe da nire irizpidea. Ya, pero es que claro, líder punk, es que líder y punky a mí me parece un poco ¿no? ¿Cómo es? Un oxímoron. Un oxímoron. Ojo, ojo. Poesia berriz Ojo, ere gurea. Un oxímoron, ¿no? Porque líder eta punkia, osea, dinot, soy punky y tal. Bueno. Hombre, orain bai, porque ahora ya Es que punky... errusiarrak berez, euren berezko ezaugarrietako bat da punky izatea. Nahiz eta krestarik ez eraman, Ah, vale, nahiz vale. eta piurerik ez eraman, horiek punkiak Punkiak dira. dira. Osea, egiten dituzten gauzak, osea, Nortzuk dinozu? Errusiarrak. Errusiarrak. Ah, Oro har. Vale. Así como, por ejemplo. Así como prejuicio. Vale, sí. Totalmente, totalmente. Vale, nik beste gauza bat esan behar nuen. Eta... Sí, zein izan da lehena? Ostra, pues ez dut gogoratzen. Bueno, bai, bigarrena. Hasi naiz. Ah, bueno, bai, a lo que iba, bai. Hori da. Bai, gaur seriotasunez etorri zarela eta ni nabil hemen. Claro, no, ondo. Pero sí. Ea. ¿Qué será o chancla más que divagar por el mundo? Divagar. Divagar y liar la parda. Y ser un bocazas, al fin y al cabo. Hori da, o chancla izate. Un bocachancla. Como filosofía, Ah, claro. Como filosofía. Vale, ze guk nola ez dekogu ja leku bat non hartzea informazioa. Claro, ze ezin dugu ja albisteak hartu. Nik arazo bat daukat. Nik orain albisteak. Albisteak, bai, esan dut albisteak, eh? Ondo. Ah, ojo, ojo. Aquí me suena. Tendríamos que poner una alarma, eh? Esaterakoan berri. Eta nola ez daukat, pues, metro orduan, ze, bueno, lanera joan behar naiz, a Bilbao, ese sitio que está en rojo, menos si trabajas. Muy coherente todo. Bueno, bai, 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 hori da. hori daramagu, Hori da. ez? Bai. Pandemia guzti honetan Bai, sí, sí. sufritzen, ez? Osea, pandemia dago, baina lanera... Todo mal, pero a trabajar. Baina bai. A trabajar. Pero a trabajar. Pero a trabajar. Orduan, nik metroan nabil, pues, albisteak ikusten. No voy a decir de qué medio, porque ya no porque no nos patrocinen, sino porque no nos demanden, ya. O sea, claro, ya hartu dugu eta aldatu dugu ya guztia. Ya estamos ahora en el, ojo, cuidado. Orduan, orain, entzule maiteok, albisteak egoitzen galbaea pasatuko du. Egoitzen kriba. Ah, vale, vale. Vale, vale. Aukeratuko ju. Jo, kriba izango balitz, me cago en di. Si tengo que pasar la... Ea zer dakarren. Zer daukagu? Lehenengo eta behin. Nik hasiko nuen, orain dela aste bat pentsatu nuen hau, porque, pasatu zidaten, eta hau egingo dut publizitatea de gratis, y va bien, y si creen que va mal, que les den por saco y que me llamen Bai, bai. y que me denuncien, Ni que me da igual. zurekin, ni zure taldean A tope. beti. Pues ten cuidado, que vamos, o la Dale. Audiencia Nacional o... Bueno, da igual. Chill Mafiaren... Zeo zer. Bueno, bueno, Chill bueno. Mafiaren. Nahiko errekurtsiboa den Nahiko gaia. errekurtsiboa. Pues Chill Mafia irakurri nuen, elkarrizketa baten en El Salto, en periódico El Salto, webgunean baita dagoela, y voy a recoger cable, tío. Lo mismo que te decía que mal, te digo que Zer. igual regular. Zer dela, a ver, a ver. Zer dela eta, beraiek sakondu. Hori da, sakondu. Beraiek, a ver, nik ikusten dut que su música a mí, no me termina a mí de tal. Baina, beraiekin hitz egiten, osea, beraien elkarrizketa ikusiz gero, eta gero ere bere letrak, hauek, nola da? Kako, no? Kakotxak, kako, Kakotxen artean. kakotxen artean, bere letrak, ikusten esan nuen, ostra, pues, behintzat zeo zer mezu bat dauka. Mezu bat dauka. Entonces, nik Ah, ya está, pues, Bai, bai, bai. En comparación con Euskal Reggaetoia. ¿Qué está pasando con el Euskal reggaetón? reggaetoia hori Ez dakit entzun. Ah, vale, vale. Te iba a decir, no sé si has escuchado, derivo que no has escuchado. Ez, ez. Hay cada personaje por ahí. Hay cada personaje por ahí. Jendea orain badirudi dirua daukagana, badoa bere gurasoengan eta esaten du, quiero que me regales por mi cumpleaños un disco de oro. Un disco de oro. Un disco de oro da, hainbeste, reprodukzioak eta hainbeste tal edukiz gero, pues te dan un disco de oro. YouTubeen, Bai, hori da, eta bueno, YouTuben. YouTubeen edo, Bueno, plataforma askotan. Vale, conforme. Ordun, badirudi Euskal Reggaetoia, osea, por favor, Sí, hago un baina, a ber, llamamiento. orduan, como, osea, disco de oro hori ezin da oparitu, ez? Hori jendeak entzun behar zaitu, ez? Baina reprodukzioak, bai, oparitu ahal dira. Reprodukzioak Bai, bai, oparitu bai, bai. daitezke. Tú puedes comprar ahora la reproducción. Uy, amigo Ander. Es que esto da pa tres programas seguidos. Nik orain ordaintzen dut plataforma bati eta esaten diot 200 euros esta Eta, plataforma. osea, ez du, eta bat-batean, ez du inork entzun. Ez, baina bat-batean, pum, 20.000 reproducciones. Ostia. Osea, dago Amigo. trampeatuta. Pues totalmente, claro, bai, Ah, bai, conforme. Guztiz. Orduan, badirudi, nik hona hago un llamamiento así general a la gente que sea más o menos crítica, y hay muchas raperas bastante buenas y muchos raperos bastante buenos que también podrían hacer su base de reggaetón sin problema. Eta tenemos que adueñarnos del reggaetón. O sea, Tremenda Jauria esaten zuen bezala, autotune para el pueblo, nik esaten dut reggaetoia herriarentzat baita, eta euskaraz bada askoz hobeto. Porque el que está hasta ahora, buf, yo no voy a tirar aquí a nadie ahora. No voy a decir nombres. Ez aipatu ze nik ez dut Vale, inor ezagutzen. Ba, pasatuko dizut bi pa hiru, y luego ya cuando el odio ya nos salga ahí de dentro algún día. Cuando supure. Eso es, cuando supure, cuando haya dormido yo poco y venga de trabajar directo, diga, me cago en tal, esta persona. Y ya sea nuestro, vamos a cambiar de Chill Mafia a esta persona. Porque esta persona no tiene ni mensaje. Baino, nik kontu horretan Egoitz, beste ikuspegi bat daukat nik osea, nik ez Bai, ez. Nik ez daukat horrelako joera gorrotorako. Osea, niri jende honek errukia sorrarazten dit. Bai. Nola errukia? Errukia da compasión. Bai. Bai, porque ikusten ditut, osea, normalean ez daukate garun askorik jende honek. Vale. Eta Hombre, ya, pero no sé, justicia para la gente que sí tenga, ¿no? ¿O qué? ¿Cómo va esto? Yo que sé, baino, tipo, osea, gustatzen zait, bueno, entzungarria bada edo, gustatzen zait horrelako jende estupidoa eta entzutea. Osea, adibidez, Ba, de vez en cuando, no? En plan, ba, desconectar, en plan, ponme eta lagunen artean nola barra egiteko. Adibidez, Hori da. askotan Hardfighter entzun izan dut. Eta Niri ez zait bat ere gustatzen, eh? Nik ulertzen dut jendeari tremendo descojono. Eso es, vale, vale. Eta gero, osea, gauza bat egiten zaidana oso oso harrigarria, entzun izan dut deskojonorako, bueno, abesti batzuk, ze, eske ez da oso jasangarria. C. Tangana. Bai. Eta, Mucha gente más de la que... Uy, me ha salido aquí el oilasco. De oilarra. Mucha gente, oye, mucha gente más de la que crees que escucha C. Tangana. Tu, baina, osea, ikusi izan dut berrietan C. Tangana, ez dakit zer, irabazi duela. Berak publizitatea ondo manejatzen du, bai, bere kontzertuak, kriston jendetza. Uf, eso no nos, me quisiera meter yo en algún momento a eso polémico que hicimos en Euskal Herria de cerrar al señor C. Tangana. Me querría meter yo en esa mierda. Que badirudi postureoan oso ondo geratzen dela de, oh, Baina no, eske, osea, cancelar C. Tangana eta gero erreketoi kontzertu batek, osea, C. Tangana se canceló, pero vino un pavo de reggaetón que es igual o peor de machista que esa persona. En las letras. Orduan, el postureo oso ondo. Bai, baina, a ber, machista edo arbuiagarria izatetik harago. Osea, tipoa, osea, no le da, no es 100%. Uf, no creas, eh? Yo sí creo que le da y bastante. Bai, eh? Es muy inteligente, tío. O sea, raperoa izaten izan zenean, puedes escuchar los temas igual te quedas loco. Eta gero nola dauka bera estrukturatu. Yo nik beti esaten dut, gauza bat eta lagun batek esaten zidan. La gente, no hay gente tonta, hay gente que se hace la tonta. Orduan, esparru batzuetan puede ser muy tonto, pero en otros, es espabilado, cabrón. Ba, osea, a ber, ez dakit ikus, egon Yo no soy muy listo, Jenny. Tampoco, baina, joder, egon zen xestra bat hor, artoko mutilak eta Bai. C. Tanganaren artean nahiko sonatu Artoko izan. mutilak. Nahiko sonatu. Me mola, ha quedado guai. Bai. Nahiko sonatua izan zana. Bai. Eta gero C. Tanganak atera zuen, bideo bat, bideoklip bat, uste dut, bueno, ez dut gogoan, los chicos de Madrid. Sí, los chicos de Madrid, bai. Bai. Que lo sacó en nada de tiempo, súper rápido. Bai, Esas letras bai. estaban escritas en, o estaban escritas en 5 segundos o estaban escritas mucho Hombre, antes. Nik uste dut bost segundotan idatzita zeudela, porque Bai, porque tremenda pa los chicos de Madrid, pa, pa, pa los chicos de Madrid. Ba, Bakarrik esaten du hori. tremenda gilipollez, eta gainera bideoa Gainera zuk ez dakizu beste partea, no? Zein? Artoko Mutilak, bai. mutilak kontzertu bat eman zuten, Bai. Eta a la salida, cuando estaban fumando un cigarrillo después del concierto, Bai. Ah, bai. Llegó ese señor y le pegó una hostia al señor Nega. Bai. Entonces, esa es otra. O sea, ¿a qué viene esa hostia? Quiero decir, vaya chorrada. Bueno, pues sin más. Baina hori ere, osea, Recogemos cable. Horrelakoetan sartuta dagoen jendea. Ah, de reggaetón. A ber, ba, horregatik esaten dut, salvemos el reggaetón. Zuk esaten baldin baduzu, tipoa, burutsua dala eta argia eta agian hau egin zuen, bere publizitate estrategia bezala eta zona irabazteko eta otra beste. Baietz, tío, seguro, seguro, gainera, Buah, estoy segurísimo. ¿A qué precio? Tremendo gilipollas. Que ya, al precio de reproducciones, fama, que tú estés hablando ahora mismo de él, hola, funtzionatzen du. Orain, bai musikan, bai leku batzuetan, no existe la mala publicidad. Eta esa es su máxima y a eso aspira mucha gente. Ikus ezazu, a ver, o sea, tenemos un ejemplo clarísimo. Kaixo, zer gertatu da Voxeko pankarta? Ikusi duzu irudi hori? Bai, bai. Un mena, 4.700. Bai. ¿Qué pasa? ¿Han ganado la lotería ese mena o algo? ¿Cómo va eso? 4.000 y pico. 4.000 y pico pavos. Y tu abuela, 200. Gente de Vox que no hace nada. 3.000 o 4. No. Abascal hilabetero ez dakit zenbat daramatza. Igual, 5.000 euro edo. Igual, 5.000 edo 6.000, igual. Al mes, bai, Abascalek eramaten du. Hori da. Así, una persona que no hace nada, Bai. 5.000 pavos. Tu abuela con renta básica y lo que quieras. 600. Zazpiehun como muchísimo. Niri asko gustatu zaidana da, Orduan, hau, eso es a lo bai, que me voy, la publicidad de mierda. Bai, menari ematen dioten kantitatea, ez da kantitate finko bat, ez da kantitate biribila. Da 4.714. Eso es. Eta, claro, hori oso ondo pentsatuta dago, ze horrek ematen dio sinesgarritasuna. Bai. En plan, ez dute hau asko zenbaki bat, jarri hemen. Hau, joe, beitu ze zenbaki konplexua. Esto tiene que ser verdad. Bai. Los políticos... Gainera, es que vaya país de mierda cuando toda la gente dice todos los políticos son iguales, todos mienten, no sé qué. Baina, gero... Hostia, lo ha dicho esto, será verdad. Hostia, tío, contrasta un poquito. ¿Qué haces con tu vida, macho? A recoger cable. A recoger cable como nuestra querida Ertzaintza, que hace mucho tiempo que no aparecía, porque zer gertatu da Iñigo Cabacaseri. Bai, pues que el Ertzaintza pues bai. han recogido cable. Ha recogido cable y ha dicho que no le ha matado a nadie. Total, era un buen chaval, el profesional. Ez duzu ikusi? Bai, ez dutela inor kondenatu eta... Aquí no ha pasado nada, tampoco... No tenía causas pendientes, el Ertzaintza... Era Ertzaintza, o sea, es que... Zelako justifikazioa, eta gero agertzen da, eta esango dut ere izena, ETB-n ez dakit batean edo bian, agertzen da bat, ertzain batet con una cresta. Bueno, sí, que yo al principio pensaba que era el Conquis, en plan que habían pillado así o algo. Eta kamiseta batekin, que pone, no sé qué, encourage, no, ez dut, como rollo orgullo, eta hori badakizu nondik datorren. De Uf. Blue Lives Matter. Blue Lives Matter, ez dakit bai, dakizu. hori da Conquiseko parteietako bat. Bai, bale, ba, Blue Lives Matter. Badakizu zer den Blue Lives Matter, ez? Bai, kontra egiten diona Black Lives Matter. Pero no ha pasado nada. Pero no ha pasado nada. Uy, ez bakarrik kontra, baizik eta tuvieron las narices, por no decir otra cosa, tuvieron la indecencia de ponerse a recoger dinero al lado de donde murió Michael Brown. Michael Brown es da, hendik rapan baten sartzen duena. Y Michael Brown, que murió asesinado por la policía, pues a 40 metros pusieron una recolecta Blue Lives Matter para decir, oye, policía, este habrá que ayudarle con el juicio. Y gainera hartu zuten Michael Brown baino askoz diru, osea, diru gehiago hartzen. Bai, baina bitu zazu... Está quedando muy serio todo esto, ¿eh? ¿Qué está pasando, chanclas? Bai, baina jarrai dezagun apur bat seriotasunean, pixka bat gehiago. Ah, vale. Eta beitu zazu zelako paradoxa. Este programa. Muy serio, mucho texto. Mucho texto. Bai, esan. Kondenatua izan da tipoa. Afroamerikarra akatu zuen polizia kondenatu izan da. Eta dinosu George Floyden... Bai, George Floyden hiltzailea. Baina gertatuko da berdina. Bai, baina behintzat kondenatu izan da. Eta zuk esan duzun bezala, Iñigo Cabacasen kasuan... Ez du inor kondenatu. Ez da kondenaturik egon. Ez. Han dicho, joder, no han dicho que se ha tropezado Iñigo Cabacas por el canto de un duro. O sea, porque ha sido muy... No, ba, ez du, eta ez du violentziarekin. Eta amorragarria da gainera, Iñigo Cabacas hil zanean, jendeak esan zuen, ez, istilurik ez, egon gaitezen lasai, hau eta beste, konfiantza izan dezagun justiziarengan, hau eta beste. Beitu justiziak zer nolako emaitza izan duen, eta beitu Estatu Batuetan zer gertatu den, zer nolako istiluak egon diren, Joder, chaval. eta beitu zein izan den emaitza. Kondenatu bat behintzat lortu dutela. Hortaz, nere ustez, Que luego se va a reducir, que luego no va a pasar nada tampoco. Hemen Barkatu esadazu, baina norberak atera ditzala bere ondorioak. Hau, txanklak, biolentziari deitzen. Auzitegi nazionala. Hau, zin. Vale. We are coming. Apunta. Wait for Auzitegi, kaixo, auzitegi nazionala, apuntatu zenbakia. 6916. Ja, nola berriak ez gaituen deitzen, ba, claro. bueno, pues norbaitek deitu beharko dugu. Zer esan duzu? Hau, esan Bai. paralelismoa egiteko. Bai. Orduan hori, pues es que es la misma mierda. Uste dut ez daukat ezer gehiago apuntatuta, y si lo tengo, vamos al libre albedrío, a la improvisación, porque nik uste dut no tengo nada más apuntado así. Ez. Ez daukat. Bueno, Superligarena, que, Ah, bai, zelako berri ona. Que es mucha risa. Bai, txalogarria, eta bueno, nere ustez, zoriondu beharko dugu, horren inguruan sortu den herri mugimendua. Ah, bai, eta bai, claro, claro, bai. Nahiz eta, bueno, Superliga edo Eurocopa, zer dinozu? Bueno, ni kontu horretan Eurocopan. jartzen naiz. A ver, Eurocopa da Niretzat da, Eurocopa, mira, simplificao. Futbola. Futbola, ez? Mundu hori. Simplificao. Baloia. La Eurocopa, que venga la selección española a jugar en San Mamés y que por tanto se llene todo de banderas españolas, más de lo que se puede llenar. Superliga, que coja la gente y diga, pues un par de equipos que tienen pasta hacen su propia liga y aquí no entra nadie más que tenga 300 millones de euros. Bai, Orduan, hori izan Superliga da. nos la suda. Eurocopa igual, ¿no? Eso es a lo que vamos. Hori da, Eurocopa, bai, hori, zorionak, jendea, zorionak, claro que sí. Se ha hecho justicia. Eurocopa honi ez, edo Eurocopari ez, edo Eurocopari, bueno, bai, bai. mugimendu horri, Ujú. bueno, sortu duen mugimenduagatik, gizarte mugimenduagatik, auzia, zabaltzeagatik, eta bueno, azken finean, gelditu da, ez dakit, horren eragina, baino Bueno, a ver. pentsatu nahi dut, Bai. borrokak bere garaipen Ha tenido ahí algo de presión, sí. Hori da. puntutxoa edo zera lortu duela. Bai. Pues eso, es que la Eurocopa, que se va a Sevilla, por cierto. Sevilla la doa. Orduan, pues bueno, pues buena suerte. Que les aproveche. Hori da. Si no les pasaba, si no querían gentrificación con Sevilla 92, pues toma, ahora Eurocopa. Buena suerte. Orduan, oso serio dabil, aquí hay que darle una vuelta a esto, no sé si tengo algo. ¿Tienes algún chiste apuntado? Eh? Ah, ipiniko dut tituluan, hau txankla, gaur serioegi. Si no lo reproduces, me parece normal. Diñot, porque nos hemos llevado... Honaino heldu baldin bazara. Hori da, 21 minutu daramatzagu, eh? Bai. Eta bakarrik esan dugu gauza serioak, tío. Que Bai. Cuenta un chiste o algo. Chistes en euskera no hay. ¿Cómo cuesta eso, eh? Esan behar dizut, zenbat kostatzen duen, nik umeekin, batzuetan nabilela, begirale bezala. Bai. Eta ama, txisteak, eta beti esaten didate. Eta gaztelaniaz kontatu al dezaket? Y es como, joder, tío, siempre pasa txistea euskera, que ez dekogu, no? O sea, a ver, bai dekogu, bai dekogu, seguro que sí, baina, badaude. joder, tío, pero chistes pa'l pueblo, tío. O sea, txisteak euskeraz behar ditugu, tío. Bueno, kontua da, Claro, tío. apur bat, memoria kaskarrekoa naizela ni, eta orduan Ah, vale, no pasa nada. ez dudala, bate gogoan. Joe, pena. Bueno, o sea, vale, pues yo te quería... Bai, bai. bai. Esan dezagun zerbait barregarria. Memoriarik ez dut. Vale. Baduntz. Gauza bat esan nahi dizut. Ea. Y aquí ya pa terminar y crear ya la buena controversia. O si no, dejarlo colgando ya para el siguiente. Dejarla botando. Esateko, zuk, irakaslea zarelako. Bai. Bai, irakaslea, bai. No? Euskarazko irakaslea. Euskara irakaslea, bai. Yo al menos, yo al menos te siento así. Bai, Orduan, bai. esango dizut gauza bat. Aditz batzuk daude, Bai. ez dugula inoiz erabiliko. Bueno, tira. Bueno, vale, A ver. aquí te pongo ahí un poco en un brete. Orduan, en nombre, yo como bozeramaile de toda la gente que hemos estudiado euskera, y, no, y seguimos sin tener ni puta idea. Bai. Orduan, Termino hau. orduan, Zergatik ikasi behar dugu aditz batzuk que dices, joder, macho. Osea, ez dakit, orain ez daukat buruan aditzak, porque es que, osea, pues zer gertatzen da aditz horiekin? Osea, ¿por qué? ¿Por qué tenemos que hacer caso a esos aditzas? Bueno, a ver. He hecho la justicia que todo el mundo quisiera, ¿eh? Tener un profesor de matemáticas delante y decirle, ¿y para qué me va a servir a mí en la vida una raíz cuadrada? Bueno, a ver, euskara egunerokotasunean erabiliko bazenu, agian aditz horien beharra edukiko zenuke. Hostia, es buena. No me esperaba esta respuesta, ¿eh? Toma zasca. Sí. No me esperaba esta respuesta, ¿eh? Sí, claro, zuk gazteleraz, euskeraz dauden aditz konplexu horiek erabiltzen dituzu zure egunerokotasunean. Vale. Pues ya está. Baldintza hipotetiko horiek. Pues yo me venía aquí a hacer el superhéroe de la gente ikasle, para que me ficharan algún movimiento de ikasles, pero ya veo que no, me he quedado bastante mal. Recojo mis cosas y me voy. Bai, gaur bazabiltza Gaur. recogiendo cable de xente. Bai, tío, no sé, estoy como más tranquilo, no sé, osea, no sé. Pa un día que tengo, pa un día que tengo libre. Chill Mafiari es que a ver, que aún así no me gusta su música. O sea, Ah, que respeten. O sea, quiero decir, no, buah, hemos inventado... A ver, no habéis inventado... Esto me lo comentó una colega que... Gu gara haterrak. Bai, hori da. Vale. A soltar bilis. Que sí, que sí. Iros a tomar por culo, Chill Mafia. No nos gusta vuestra música. ¿Os creéis que os habéis inventado algo? Y eso ya estaba inventado. Auzitegi nazionalari ez baldin badiogu beldurrik, are gutxiago. Hori da. Bi umemoko petardo horiei. Incluso podemos decir auzitegi nazionalak popatik kartzela. Joan zaiteztela. Vosotros y vuestro Blue Lives Matter entero. Y vuestro Green Lives Matter también. Green Lives Green, Guardia Zibilak. Oh. Claro, hombre, ya que estamos aquí. Bai, eso es. Pues muy serio esto, muy serio ha quedado. Bai, baina, bueno, nire ustez komentatu beharreko zenbait gai, Bai, ez? plazaratu. Teníamos dentro aquí terapia, bakarrik terapia izan da gaur. Bai, gaur izan da terapia. Bai, gaur izan da Terapia lasaia, ya tenemos título. Terapia lasaia. Bai. Baten batek entzuten baldin bagaitu zuk aldatu bitartean, Hori da. Jakin dezala terapia lasaia. Apala izan dela gaur. Apala, ta decente. Vale. Vale. Ba, bai, pues sí, poco más que añadir, la verdad. Gauza bat. Nos komentatu digute, molabais antes, ¿no? Molabais más cuando leías noticias. Le sacábamos igual más jugo edo halako baina dibagatzea da gure... Bai. Baina, nik esaten dut, la gente que viene diciendo, molabais más cuando comentabais noticias. Joder, pues dinos, oye, envíanos noticias, haz tú el trabajo. Hori da. Haz tú el trabajo. Bidali dizkiguzu zenbait Hori da. berri. Ahotxankla Lives Matter. Bai. Hori da. Ya está. Jo, es que kontua da, Bai. nik ez dudala, aspaldi ez dudala berria jarraitzen eta, bueno... Zer? Eta, ui, bai, albisteak eta, bai. Eta azken egoera honetan nire informazio, nire munduko informazio iturri bakarra izan dira nire ikasleak. Ah, bai. vale. Ze egunero daukagu Ostia, ze polita da hori, no? Eso también está guay. Es bonito, en plan, Da oso guapoa ze, claro, nik ez dakit ezer eta haiek harritzen dira. Ah, bai. Eta egunero daukagu dinamika hori en plan de, bai, ekarri berri bat eta komentatu, ez? Oh, sí, eta komentatzen diate, buah, Ayusorenak eta ekartzen dizkiatenean. Joder, es que son buenísimos, Cremón. tío. Es que Cremón, komentatu zidatenean. Komentatu dezakegu, no? Programa bat ez Bai, bitu, ba, agian egingo dut horrela. Joango naiz biltzen, vale. ikasleek ekartzen Ostras, dizkiaten, qué buena. berri horiek, eta komentatuko Igual dugu. luego nos piden derechos ellos. En plan, he hecho esta búsqueda, quiero 5 euros. Te suspendo, gilipollas. A ver si vas a venir. Eso es. Vienes aquí pidiendo un 5, sí, te voy a dar 5 hostias. No, bai, vale, qué buena. Joder, Ayuso. Programa especial de Ayuso. Bai, hurrengo astean da gainera hauteskundeak Madrilen. Vamos a recabar un poco. Perlitas. Bai. Perlitas de Ayuso. Eta gero ekartzen dizkiate, ze dia apur bat kabroiak, Portugaleten ematen ditut klaseak, eta dia apur bat kabroiak, eta egon zen bolada bat, Barakaldon pila bat, gorpuzki, pila bat ihotz, agertzen zirela. Por cosas, por X cosas. Nagusiki drogak. Eta komentatzen, oh, Barakaldo, Barakaldo, joder, Barakaldo. De Baraka, pim, pum, ¿sabes? De Baraka, que pin, que pan. Bueno, ba hoxe, apuntatuko ditudala. Vale, qué buena, bai. Egin dezakegu. Badakizu Ayuso, presidenta izan baino lehenago badakizu zer zen, ez? Que eso Bai, Twitterreko txakur Twitterreko Ojo. arduraduna. Ojo. Bai, eske, osea, Aurreko Solo pasa en programa batean. España, eh? Aurreko programa batean esan nuen, eta berriro ere Solo pasa en España. nire hitzetan berresten naiz. Ez dut independentziarik nahi. Ah, zergatik? Ah. Espainian bizitzea dagoen gauzarik divertigarriena delako. Pues claro que sí. Osea, Murtzia gabe, Sí, Madrid gabe, Andaluzia gabe, Hombre. Castela-La Mancha gabe. Hombre, pero no pasa nada. Valencia O sea, a ver, gabe. diñot, independentzia edukiko bagenu, Bai. pues yo te pago si quieres Movistar o algo. Pa que veas las noticias. O sea, pero yo tengo la independencia. A mí esa gente no me representa ya, buena suerte. Me representa gente de aquí, que también, justo, el vasco burgués también, ojito, eh. Ojito. Bueno, la casta política de Euskadi, como diría Ostar Zelayeta. Ojo, cuidado, cuidado. Bueno, Pues muy tranquilo todo, hogeita Bai. 9 minutu daramatzagu, nik ipiniko dut tituloan, ez dakit zer ipiniko genuke. Nik ipiniko nuke ahotxankla lasaiegi. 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 No le des a clic. Ez. Y así. No, hay que la publicidad. Esto es como Vox. Hau da, nola da hau, psikologia inversa. Psicología inversa. Ahotxanklak lasaiegi, psicología inversa. No, ahotxanklak lasaiegi, demasiado. Así que, por favor, los comentarios, la gente que tiene nuestros WhatsApp, porque solo nos escuchan. Ya, el otro día creo que me escuchó hasta mi ama, que flipe. Ah, bai, eh? Me dijo, se os va un poquito la pinza y tal. Igual acabáis en la Audiencia Nacional. Y digo, ese es nuestro objetivo, madre, gracias. Hori da, hori da, guk, Esa es mi razón por la que me levanto todavía a las mañanas. guk, Me encanta el olor a justicia por la mañana. Bueno, publizitatea, lehen esan duzun bezala, publizitatea lortzeko Hori da. edozein bide da Hori da. zilegi. Hori da. Hortaz, Publizitatea da bide bakarra. Orduan, hau txankleteros, hau txankleteras, komentatu mesedez hori, zein lekuan dira, pues, ah, hemen ikusi al dezakezu. No sé, tío, habrá algún sitio que nos dejen. Les enviamos un email a la gente diciendo, oye, que somos un programa. ¿Qué? Pues Feedback. estaría guay, bai. Idatzi, oye, ba, eta komentatzen dugu, ¿qué os parece? ¿No? Bueno, Y así nos da publicidad. Bueno, no sé, en un futuro, en un futuro. Ea ba, Se vienen bueno, cositas. Lasaiegi. Datoz. Gauzatxoak datoz, ahotxanklak. Gauzatxoak datoz. Beti. Gauzatxoak datoz, lasaiegi baina gauzatxoak datoz. Ba, ondo segi eta Ondo segi. hurrengo astera arte. Hurrengo astera arte. Y con más caña todavía, ¿eh? Hoixe más da. ahotxanklas que nunca hay que despertarse. Yeah. Con esa, Dios, esa furia. Hala ba. Agur. Agur.